hor, 50. Markadan, egongo ziren baita ere PNV eta sozialista Durango inguruan edo Bizkaian. Nik dakia da, PNV jatatreko, beste inaben ezagutu orduen, movidu arizimos antztenik. Ez euken movimenturik ezer bat be, 1972 arte. Ez euken ezer. Eta beste lago batekin elkartu deitute, elkartu ginen genureko bamburu zinakin, suposatzen genuen zinakin, eta berekin batzartu ginen, eta berekin erantzun izan ez duk ez teku ezen, ez dauzean antaratute, eta segun gure genuen zeo zer mobidu, zeo zer. Eta ez duken nik dakia da betzet ezer zeuken. Baina PNVek ezer zeuken, baina sasoetan sindikatu aldetik gu interesu ginen martxan gintien gauzak. OSTV-ek zeuken ezer. Landeia bain, zabaltzen genuen guk, baina ez zien STV-ko buruzinak, hau da, Robles Arani zan buru, Robles Arani zan PNV-ko, guztizien, STV zan PNV. Eta guk martxan ipini gure genuen hori. Hor, aliaz ginen martxan ipinten, ez ebezukien, baina arduritu zien horreaz da. Sindikatu egin be. Arduritu zien da, zerbeleko borrak egon zen hor. Horre sartu zien, abartzen az, jesute bat, bengoa, jesutie. Eta gugaz, hor sortu genuen Euskal Sozialista movimentu. Eta eurek aipatzea bien hori movimentu izala STV ordez. Eta nazteoa bien hori. Eta gane abarez guaz egon zan bat, hortalde hortan gine banatu zen eta zanbetan. Eta Alfonso Etxebarria, STV-ko buru izen zana, lehengue, buru, hori begua zuen. Eta nitxien batzartu nintzen beragin eta bar, konturutu zan Alfonso Etxebarria, jazeko etxeke sindikalista konvokaziorik, eta bera beuken. Eta horregatik egu politika manik ditu zan sindikatuen. Bera horrek ostera, Robles Arani egin, detonekin PNV egin ados eguen. Ez PNV esku izteko, baina ados eguen, oia berak lortu gura ben buru izigurzearen, hori izan bat, nigaz egun zana kongresu bat egon zan orduen zein, Friburgon, sindikatuena, eta orduen hori izan bat, eta hori azken baten izan buru ZTV-a. Eta horrek apurtu aben PNV egin. Da sindikatuek gortu zan. Eta bera izin zan, eta horre bat izin zan, gobaratzen az, eta botak da bien. Zeran barruen eta elorrieta. Elorrieta zan hor nurren guen. Eta elorrieta
zindatu egin. Eta hau bota egin zin zalako da. Baina, bueno, hor bere borroka horretan, gu sartu genien, hortik etorri zen gero, los Elabios. Zuentzako izena, ezta? Los Elabios, sí, estos que querían aprovecharse de nosotros y de tal igual. De eure pentsetxu, con el Jesuita Bengoa, con el PNV, en la mezcla, eurekin egon zan, gurutzarregio bai, horra puntu esan, eta guri zan, joder, aquí vienen los comunistas.